Gabon Euskalakari, 7. eguna du gaur korrikak, Trebinun hasi, Bizkaian kuku bat egin, berriz Arabara, eta gero udaberriekin batera Otxandiotik sartu da Durangaldera. Durangaldea igaro eta gero, Ermuatik Eibarrera, eta orain Gipuzkoan da. Hortxe irudiak. Zenbat esku luzatu ditugu, non galditu diren ez dakigu, egunak egin ditu bizketan, inora zegoen lekuetan, negu amaigabea, amaitzeko bidean, garai berriak dira. Lubakietan gelditu dira, isilean elkarri begira, bertatik atera beharrean, atzean gelditu nahi ezean, negu amaigabea, amaitzeko bidean, garai berriak dira. Aurrera goa, atzera bueltarik ez da. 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 Zaure amaigabeak lorronen azalean, metatutako mina gehiegi da. Iragana latza izan dela, ziur hobe egongo garela, datorrena hobe datorrelako. Aurrerako, atzera bueltarik ez da. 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 Hoi baino berandutxoago, baina hementxe gara eta nirekin batera 3 lagun. Fernan Ruiz, Berbaroko kidea, Gabon Fernan. Gabon. Eta beste aldean Jokin Etxebarria, kasetaria, beste hainbat gauzan artean, Gabon Jokin. Gabon. Eta Iratze Ostolasaga, Gabon, Divina Martinatik etorri zaigu, bere dendatik. Eskerrik asko Berton izatearren. Eta gaur arte bezalaxe zuei ere lehengo galdera derrigorra. Zer da zuentzako korrika? Gauza asko izan lehik ez da. Adjetiboak ipin lehik ez, ezinbestekoa, itxela, ez da ginek unkigarria, euskeraren alde egiten dan akaso ekitaldirik garrantzitsuena, Euskal Herri osoan hartzen da bena, Euskararen herria. Gauza asko izan lehik ez da egite, nik nintzeke kapaz izango lan definizio bat moteko lan zehatza eta asko. Nahiko esan dozu, Asko da. Jokin, zelan? Nirentzat euskararen jaia, ez? Eta eventu handi bat Euskal Herrian, eta esan duzun bezala, ez ikusten da ere badira 7 probintziak, ez? Euskal Herrian, eta da uste dut modu bat erakusteko euskara bardela bultzatu, alaitasunarekin, eta ere korrika, ez? Modu nahiko sanua da ere, horako eventu bat. Eta, Iratxe? Jo, bai, galdetze estazu zer dan, nitzako nire iraganan parte handi eta garrantzitsu bet, pertsonal mailan garrantzen badu estazu zer dan, igual ez dute esaten zer dan korrika orokorrean baizik, eta niretzako, bai, nik horrela hartzen dut. Eta niri beba irtetzen jataz berbak, eta lantaldea, bai da, badauka punto magikoa, bai. Bada, igual kanpotik, gu igual ohituta gaude, ez, ikustera, eta baina
hau ezagutzen ez dauen non hori esplikatuta hartzen dau balorea. Talako baten asaltzen dozunean zer dan, Euskal Herri osotik egiten dan karrera bat, eta talako baten, bueno, lako neupe igual desordenatuta, baina olako zeo zer. Bueno. Eta kompromesua, eta olako berbak ertetzen jataz niri bebai. Berba potoloak, eta egunotan ere entzun ditugu, baina ezinbestekoa, hori uste dut lehengoa zarela esaten, eta ez da gutxi hori ere. Zuk hortik etorri zara, korrikatik, Durangaldekoa zara, eta 5 kilometro edo 7 edo... 8 bat. Neurtu barik, baina... 8 kilometro, korrika kilometro. Ez, kilometro realak. Kilometro realak, ez, lekuko aldaketak edo lekuko zatizek edo ez, 8 kilometro real. Baina, bueno, hori... Anekdota bat baino ez da. Nire hanketan baino ez da gelditu, hanketan dago, besterik ez. Ondo, itxelesko eguraldiz egin da, udaberriko lehena, por cierto, eta Durangaldea guztiz ez da zeharkatu, Zornontza geratzen da, okerrezpan hau, eta bizer pasauko da Zornontzatik. Baina izen da, garrantzitsua herri batentako edo birentako bai gitxienez, Mañaritik usteot lehenengo biderrez pasatu da, gaur, korrika, 18. korrika. Usteot okerrezpan hau eta zuzendoko hostia Mañariarrak, baina holan izen da. Mañaria izurtza zatia, hori beti Urkiola, Otxandizotik uste pasau dala, inoz. Baina Otxandizotik Urkiolatik bera Mañari eta izurtzara ez, orduen hori badaia gauza... Gauza handia ez? Bai, Durangarrez, Durangaldien bizi garen nontzako eta Durangaldea eskualde moduan ikusten dugun ontzako importantea. Eta gero, bueno, Durangotik betiko, Durango izorretan hor jente asko pilatzen da, eta izen da arrakastatzoa guztizera bat. Bueno, hori gaurkoa, baina zure lehengo korrika, Fernan? Lehengo korrika urrin dau. Larogeikoa igual ez duzun gogoratuko? Ez naz gogoratzen. Orduan hasi nintzen ni euskara ikasten, berri ikasten. Euskara ikasten hasi zinen lehengoa ekan? Enaz euskaldun barria guztiz, baina galdute eukin naban gaztetan eta, bueno, nera bezaruen eta galdu inaban euskeri eta 80. hamarkadan orduan hasi nintzen, aeka hasi zanien, korrika eta honek movida guztiak ez da. Eta lehenengoa gogoan daukotena da laugarren korrika. Eta laugarren korrika, niretzako berezia zan, jakina. Horregatik irakasle edo ikasle? Ikasle nintzen, aekan ikasle nintzen. Eta horatzen az, Iruñan amaitzen zala, edo amaitu zala, eta han olako konbentu edo frailen konbentu baten, patizuen edo kanpokaldien, akampada bat ingenun bertan, eta bertan geratu ginen asteburu pasa, domeka baten amaitu zan, eta zapatu domeka. Eta ondo horatzen doz, ganera autostopez, txamarrez joan ginen bertaraino. Ez ginen joen ez trena, ez autobusa, ez ezer. Bide hartzean jarri eta txamarra luzatu, bezua luzatu, eta holan alia ginen Iruñaraino. Eta gurizo da, bueno, geroan betikoa jaia hundia, korrika, maitzen zan. Hori da, eta geroztik korrika guztietak gutxein barik. Bai, baina ez tekote gorapenik. Badaukoaz gorapenak korrika sortzia berezia be izan zan, ze orduan Durangaldean nengoen ja aekako langile eta eraketan, eta izen nintzen korrikako koordinatzaile Durangaldekoa, eta hori nitzako oso importantea zan. Eta gero, 9. abe garrantzitsua izan zen, eta goratzen dut, okrezpan hau, Mikel Laboak irakurri balako ez doka mairu omendu zen, eta Mikel Laboak irakurri ban Gasteizen emaitu zen, eta berak irakurri ban mesua edo. Eta 10. abe berezia, gero zuen txanda izango da, gero 10. abe berezia, Arantzasun hasi zalako, bertara joan ginelako, Aita Bilasantek Erueban lehenengo testigu, lehenengo kilometroa, oinez, tipitapa, baina oinez,
Eta hori berezia da batez behorrakik. Eta gero Krespana o Bilbon amaitu zan. Eta Bilbon be, bueno, Bierra eta Bilbon goratzen duzu 10. korrika izan zan. Bai, honesan dozule. Bai. Antzasun hasi eta beharrezko zala Bilbora heltzea edo zan, ez? Abestiak hori dino. Andoni gainean hitzak. Eta ja, azkenengo, izten bostazua, 13. korrika, hori oso berezia da, zera, kartel zentralan protagonista neunaz. Ara. Eta nire... Jakin izan da gendu lehenago, Eta nire semie. Ordu neukezan, ordu bi ondino bete barik, baina oso berezi zen zan niretzako. Horretan haze oniela espotak eiken, eta kartelak eta bideoek, eta argazki mordu, eta hori dana. Hori izan zen tximeletan... Korrika 13. izan zan hori. Eta hori berezi izan zan, ez horregatik bakarrik. Bai, Ruper eta Mikel Lagoan abesti izan. Baina ez horregatik bakarrik, Euskaldun egunkaria 2013 izan zan, eta orduan sarratu ebien, itzia bien. Eta korrikak eiotzan aipamen berezia, eta horrek izen dien nire korrika kutxunenak edo nola baita izateko edo, bai. Oroitzapen... Zerako memorioa, ez? Benetan. Bueno, baina gehitza bestekot, Zer jaten txokolatea, Ez, onatorri baino lehena horrepasotxo baten mondotzan nire ibilbideari, eta hor... Bidean ibilizara. Eta zuek, iratxe, zuk aipatu duzu, 10. hori, ezta? Oso ondo goratzen dut, baina izazoi horretan korrika, arropa arduradun neuan, material arduradun. Bai, eta akordaten naz. Bai, baina oso txarra naz gogorateko zer zan 10., 11., onalako baten esan dozu, eta ostra, eta 13. be bai. Bai, baina ez ditut ondo gogoratzen, ez naz bapefina, neupe alein du naz, Osea, egin dota zetxeko lanak. Hasi ekan, noiz hasi zinen zu iratxe? Jo, banik 18 urten euskanien. Osea, ez da, ze urte zan. Ondela asko. Ez esan, da, espada. Edo esan, gero gure badozu. Bai, ni hotxarkoa gana nintzen, eta hori da nire gogoratzen dutan lehenengo korrika. Bai, lekukoa eroan neban. Ez, 10. ez da ipazin izango zen. 8, ero 7. igual. 8. Igual 6. 6. izango zen bai hortxe. Gero 10. eta beste baten bat, hola... Eta 11, bai? 11. Bat eta bat 11. Bai, eta 12. Eta 12, Baionan amaitu zana, pilua. Eta Jokin, zu? Hanik ez dut horako, mediorik egia esateko ez dut txokolaterik jaten. Bizi izan dugu korrika, Gu ere iparaldean izan da asko korrika, eta korrika egin dugu. Zu bezala ere Euskara behiro ikasi nuena ikarekin, ikastaldiak egin dituen Urrepelen, 17 urterekin, pizkat kasu berdina, ez? Ez naiz Euskaldun berria, benen euskera galdu nuen ere, eta behiro hartu nuen, eta korika bai, beti iparaldetik pasatu da, eta egin dugu korika, benen zu kriston memorioa daukazu, egia esateko. Nahiko baditua. Izan ere, barru-barruan. Aipatu ikudanak izan dira, oso gauza barru-barruan, eta geratzen dina oso markaute barru-barruan, ez, eta, bueno, Arantzazukoa, eta Iruña, lehenengo 4. korrikan amaitu zala, eta, bueno, lehenengo abentura zan. Memorioan geratzen dira ere kantuak, ez? Esan duzuna, txipi-txapa, hori errezago. Ferminen kantua. Hori baina Baionan bukatu zen, ez da? Bueno, Baionara heldu aurretik oraindik badaukagu saioa, eta oraintxe ditugu ikusteko atzo Gasteizen izan zen korrika, gaur udabarria heldu da, atzo ezen udabarririk euria nagusi hango kaleetan, baina giroa benetan beroa. Horko irudiak eta korrikaren Ekuadorrekoak ere, berton. Guazen denok korrika! Hiru, bi, bat, zero, zizpun, korrika! K-O-R-R-I-K-A, korri, korri, korrika. Euskaraz martxan alai denok korrika, denok atxigorre.
Toribimusu lau piroko, Eskerrik asko! arratsaldero plazan elkartu, dibida baino lastu. Ondolo egin, koloretako ametxekin. Bat, bi, hiru, lau! K-O-R-R-I-K-A, korri, korri, korrika. Euskaraz martxan alai, denon korrika, denon katxiborreka. La, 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 hey! La, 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 hey! La, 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 K-O-R-R-I-K-A, korrika txiporreta. Euskaraz arraio tximista, korrika, denon korri, korrika. Ibi! Hementxe gelditu gara hitz egiten, hortxe irudiak benetan ederrak ikusi ditugunak, baina Fernan baizu eta zu bai jokin hasi zinetela, bueltatu zinetela ekara ikastera zuen hizkuntza pizkat lantzeko, eta horren arira dator gure atzoko galdera, sakelekoan aplikazio horretako galdera, eta botako dizuet. AEK antolatzen du korrika, baina zer da AEK eta bere eguneroko zeregina? Eta erantzuteko hiru aukera, ez pentsa horrelako zer Horrela egin zaila. behar da, eskoekin, edo... Galdera zaila, bat. Pistak eta behar dugu. Pista gongizu. AEK aurren euskara irakaskuntzan diharduen erakundea da. Hau igual ez. AEK helduen euskara irakaskuntzan diharduen erakundea da, euskaraz mintzatzen, irakurtzen eta idazten irakatzi, eta euskal kulturan sakontzeko aukera eskaintzea da AEKaren zeregina. Defensio poliki da hori, Ahí está. Bai. Eta honekin geldituko gara. Bai. Ez dugu aurrera egin behar, ez da? Nik uste dute... Ez, ni horregaz gehatzen az. Eta hain zuzen ere, AEK sortu edo horrela sortu zen, ez da? 1975ean edo alfabetatze taldeak eratu ziren, eta alfabetatze talde horrek zabalduz joan ziren Euskal Herrian, eta hortik abiatuta gero sortu zen beharra edo ikusi zen beharra, jentea euskalduntzeko, ez da? Gau eskolak sortu ziren, eta okerrezpenago, 1900 da... Eta beste galdera bat, hori, edo... Ez, hori nahi ez kontatzen pixka bat, ez? Jenteak uste du AEK dela euskalduntzeko eta gaur egun zeregin nagusia hori da, baina hastapenetan alfabetatzetik eta hortik sortutako mugimendua da, ez da? Bai. Bai, bueno, nik ez dakite historia ez dut ondo zautzen, Gaztia guanaz. Ez, baina, zuen kasuan ere... Bai, hori izan, edozelan be, esan erakunde, esan bilakatu erakunde, 70. hamarkadan azkenetara uste dut. Bai, 1979an egin zan lehenengo mintegia edo AEK-ko lehenengo mintegia. Laura mintegi? Barkatu. Biliko zan tartean, segurutik. Izan daiteke, bai. Bai, hasieran euskaltzaindiaren, ez da? Altzoan edo sortu zela, eta... Altzazun, eta hortik sortu ziren gauza asko orduan, ez da, eta eskolak eta... Baina, kurioso da, emetik zenbat lagun etorri zareten, korrika dela eta denok dugula nolabait lotura AEK-arekin. Edo ikasle ibiliak, edo irakasle, eta, bueno, ja proposamenetako bada, holako irakasle hoien eta zera eguna ospatzea. Bueno, hasi apuntatzen, zerrenda hau gozatuta. Ia, Jokin, zu, orain Bilbon bizi zara, eta euskararen mundutik irten gabe, lanean ari zara J Fuego, ez da? Daukazu jok ekoiztetxea, ez jok films ekoiztetxea, eta orain egin duzue nire argazkia dokumentala, kontatu pixka bat, euskalkien eta memoria eta hor jasotzen duzue, kontatu pixka bat, zein den helburua, eta gero nola gauzatzen ari zareten proiektu hori, uste dut ez zarela bakarrik, ari Benito Duinatekin batera, ez da? Ari zara? Proiektu hori sortu dugu Benito Duinatekin, kazetaria, eta ideia zen pizkat guztiz, euskalki buruz hitz egitea eta erakustea euskalkien bitartez, ez pizkat euskararen diversitatea eta
Eta orduan egin dugu eta ari gara egiten, jarraitzen dugu, ez? Gorako ikerkuntza bat egiten Euskal Herrian zehar, 7 probintzietan. Momentuko ez dugu grabatu 7 probintzietan, emeki ari gara, ez? Eta famili batzuk grabatzen ditugu, orduan Benitok familiekin harremanetan sartzen da, barkatu, eta gero grabatzen ditugu familiak hitz egiten dute argazki bati buruz, eta horrela entzuten dira haien hizkuntza, ez? Eta ere haien oroitzapenak, oso ona zurekin egin behar dugu. Hurrengoan Fernanekin. Gero kriston memoria daukauzu esateko. Eta gero gonbidatzen ditugu Euskal Herriko filologo batzuk edo intelektualak hitz egiteko euskalki buruz eta ere euskarari buruz. Eta zergatik interes hori euskalkien gainean, Jokin? Bai, uste dut, zen bi autore gira eta uste dut biak bai egin dituen ez, pizkat gogoak edo motivazio desberdinak ez, horrelako lanak egiteko. Baina justu aurretik laburtez aurkezten nuen saio bat beste kate batean, kompetentzian, euskeraz ere ematen dituzte programak. Bai, burp eta... Eta ez da, Amerika telebistatik nahiko hurbil dira, eta orduan txiroe saioa aurkezten nuen. Eta nitzetan ikusten nuen, azken finean, bidai asko egin ditut, laburtez munduaren itzulia, ez, kitzen bat aldiz. Eta ordaindu egiten zizuten gainera. Zen lan bat. Eta nitzetan konturatzen zira, ez, zure erea ez duzu hain bezain ondo ezagutzen, ez, ez da, urrun joaten zira diversitatea bilatzeko eta diversitatea baduzu hurbil. Hemen noski Bilbon diversitatea daukagu, herri kosmopolita bat delako, eta ere nabaritzen euskaldunak, edo ez euskaldunak ere, nabaritzen aldugu ez, euskararekin kriston diversitate bat badela. Eta ni adibidez hemen hainitzetan, nire euskarari buruz hitz egiten diate ez, iparaldekoa zira, eta atseman nire motivazioa zen erakustea pizkat egiten altzen ez, egiazko bidai bat euskararen bitartez. Eta Benito Duinat, bera gehiago esanen dut eta gehiago unibertsitate, ni ez naiz izain ikasle oso on bat esateko, eta bera ikusten zuen gehiago ikerkuntzak zientifiko bat, ez, pizkat gure ideiak nahastu ditugu historio bat kontatzeko. Bai, baditugu irudi batzuk, eta nire argazkiaren gainekoak ikusiko ditugu. Euskalki bat zer dan esplikateko, ulertu behar da lehenko. Hauxe da nire retratoa. Hau da nire pokreta. Ulertu behar da lehenko, hizkuntza bizia berez dela variazioa. Ba, hortxe zeure laneko, trailerra edo, ez da izan da hori Jokin? Berrogei segundu urte bat, ez, resumitzen da, hori da, ez, trailer baten helburua, hor ikusten da, ez, bizkat, familiak, Iñaki Gaminde, hor beste atal bat egin dugu Andres Urrutia, eta gero ere ideia da, erakustea pizkat ikuspuntuak nola desberdinak izaten aldi den, ez, ere intelektoren artean, gu egiten dugu kazetaritza lan bat, ez gira hor ikuspuntu bat esateko, ez gehiago erakusteko nola zer dinenez iritzi desberdinak. Eta da lan polit bat, azken finan da bidai bat, joten gira, intzitan asteburuetan grabatzen ditugu familiak, jakinez familiak denbora gehiago dute asteburuetan, guri tokatzen zaigu lan egitea, eta hori, joaten algira Dona Paulera, eta Bilbon grabatzen aldugu ere, edo Lekeition toki asko biztatzen ditugu. Orduan, aukera ederra ez Euskal Herria beste modu batera ezagutzeko? Bada aukera bat Euskal Herria beste modu batez ezagutzeko, lehenik da ere familiak ez, eta
eta ikustean nola familiak gurekin lan egiten dute eta ados dira, ez, haien historioak erakustea eta kontatzea guri kamera baten aurrean, aprobetxatzen dut, mire eskerik asko esateko, mire esker, eta hor, pizkat, harreman bat egiteko korrikarekin, namaritzen da ere Euskal Herrian jendea baduela gogoa ere euskara bultzatzea, eta esaten dugunean nahi dugu zuen euskalkiak, zuen hizkuntza, aberastasun hori eman bideo batean hor geratzeko, ez? Behar da, 30-35 urteetan euskalki batzuk galduko dira, ez dira galdu edo aldatuko da, ez? Eta initzetan familiak pozik dira edo ikusten dira pizkat aktore batzuk bezala lan hori edo joko hori egiteko. Eta hori oso polita da. Grabatzen ditugu jende batzuk, 28 urte dituztenak, edo gazte batzuk. Gazteak ere bai, ez da? Bai, pizkat denetarik. 3 belaunaldi orokorrean. Orduan, dibertsifikazio hori edo, nahi batuzuna munduan dagoenez, azken finean gure hizkuntzak ere badu. Eta uste dut oso ondo datorrela, aurtengo korrikaren leloak erekin, ez da eman Euskara Elkarri, zuena ere, hortik doa. Bueno, karrerarekin uste dut aukera daukagula gaur hitz egiteko, nahiko, Kristina, Gabon! Kaixo, Gabon! Iepa, zelan zabiltzate? Bueno, nahi Azkoitia utzi eta Azpeitiara barrikaria doa. Azkoitia utzi duzue alde batera eta Azpeitian sartzen? Eta? Herri ederrak izaten dira, oiek? Bai. Jendetzuak eta... Jendetza handia. Herri, eta oso... Kristina, ez dugu batera ondo entzuten utzi ingo zaitugu, eta ia gero aukera dugun atzera hitz egiteko. Bale. Hala, ondo segi, gero arte? Bueno, hori, gauza askotan karreran bertan izaten dira eta arazoak izaten dugu soinuarekin eta horixe. Baina Azkoitiatik Azpeitiara bidean eta gogoratu gure kazetariak hor daudela lasterketan eta zuk aukera duzula haiek harrapatzeko. Jaso ditugu irudiak, hementxe ikusgai eta jarraitu haien atzetik. Korrika abian da. Hamaika telebistako lehiaketan parte hartu nahi baduzu, gure erreportariak topatu beharko dituzu ibilbidean zehar. Atera argazkia edo bideoa eta bidali gure web orriko ikusleen txokora. Opari paregabeak zozketatuko ditugu. 2 pertsonentzako asteburu egonaldia Lizarrustiko parketzeko aterpean. 25 lagunentzako txango gidatua Ataungo Barandiaran museoan. Edota txango gidatua Oñatuiko Arantzazuko parketzean. Kalderapeko jatetzean 4 pertsonentzako baskari ederra. Eta argazki kamera reflex zoragarri bat zozketatuko dugu. Parte hartu ikusleen txokoan. Non daude hamaikako erreportariak? Bixe, parte hartu ikusleen txokoan eta harrapatu gure lagunak, hortxe daude eta diziatzen, zuek noiz harrapatuko. Durangaldean ibidela korrika esan dizuegu eta aukera izan dugu Elorrion elkarrizketa eder bat egiteko hango alkate ordeari eta hementxe duzue. Oso gogoz bizi dugu eta suposatzen du asko. Asko suposatzen du, herri euskalduna gara, herrian euskeraz bizi gara, euskara erabiltzen dugu eta guretzat korrika etortzea eta gaur festa hau ospatzea guretzat oso garrantzitsua da eta lemak esaten dinoen bezala eskutik esku
eman euskara elkarri, ezta? Eta batipat hori gura dugu, ezta? Euskara elkarri ematea, euskara benetan hemen erabiltzen dugu, ezta? Baina handiok haratago gura dugu joan, eta gura duguna da, benetan kalean euskara erabiltzea, ezta? Olazar, auzo elkartia! Aber, Olazarkoak aurrian, hori. Zabezine, Miota joko da igual batzuk. Atzo bertan aurkeztu zen gure euskara plan berria, plan estrategikoa, eta hor batipat hausnarketaren ondorioz atera diren konklusio nagusiena dira, hain zuzen ere kalean euskara sustatu egin behar dela, ezta? Herri euskalduna gara, lehen esan dudan bezala, populazioaren 57% euskalduna gara, ia euskalduna edo ulertzen dutenak ia 18% dira, eta erdeldunak ia 24%, ezta? Hala ere, euskararen erabilpena ez da hain handia kalean, azkenengo datuen arabera 30% edo erabiltzen dugu, eta nik uste dut gure erronkari nagusiena hurrengo urteetan, 2000 plan estrategiko honen baitan horrela jaso dugu behintzat, gure helburuk nagusiena hori da, ezta? Euskararen erabilpena kalean sustatu. Eta nik uste dut elorri horren erronka nagusiena hori izango dela. Elorri izan bero bat gehiagokontzat! Zue paizuek, aupa gehiagoek! Aupa Batipat gazte jendeak bertan parte hartu ahal izateko, ezta? Zu dinozu moduan, belaunaldi, transmisio hori gauzatu egin behar da, ezta? Etxetik ez bagara azten transmisio hori gauzatzen, gero kaleak ere ez du jasoko, ezta? Beraz, garrantzizkoena transmisio lan hori egitea da, eta gaurtik hasita eta aurrera, hemen jarraituko dugu hori beroi bultzatzen. Atzetik mesedez! Hori da hori! Oso ondo, Carlos, invento ona, aurten, Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Euskararen arloan beti daukagu lan egiteko, egingo direnak ez dira izango neko, badakigulako, kanpotik badaudela, gauza asko, hori beroi murrizten dituztenak, ez da, orduan gure esfortzu handienak hortara bidea. Aupa, aupa, Elorrizo! Arratsaldeon! Elorrizo, Hola, txik, edertotxo! Nabarmendu, arlo guztietan nabarmendu da, diru gutxiago daukagula, gauza berdinak egiteko, ezta? Baina, nik usten dute arlo guztietan bezala, hemen egin behar dana da, berdin lan egin diru gutxiagoarekin. Nik usten dut, organizazio mailan gauzak aldatzen ari direla, baina horrek ez du gura esan gero kalitatea txikiagoa izango denik. Beraz, beste modu batera lana eginda, helburu berdinak edo handiagoak lortu aldira. Bia, pankartaren atzetik, mesedez! Juntzaki dago pankartaren atzetik, ez aurreratu! Bai, han egon gora, Laurak laurdengotxoetan helduko da San Agustin auzora, eta han egon gora korritzeko prest bai. Baske baietz. Bai, apurtxo bat berotu beharko dugu, porque, ez gaude ohituta korritzen hainbeste kilometro, baina, egingo du, saiatuko gara gutxienez plazara heltzen. Saiatuko gara. Tipi-tapa, tipi-tapa! Minutara nigo bidegu, Txale bero bat merkatarizei, eta txale bero bat eroskiko langileei. Ezkerrik asko eroskiko langileei bebai. Hau bazuek! Zortzi behatzi amal, Euskal Herria korrikan irulan bose. Berton lagunek berriketan jarraitzeko gogoa dute, baina iragarkiei tarte laburtxo bat egingo diogu eta hementxe gara laster.
Ba, iragarkien aurretik, esan dugu, AEK-aren zeregina zein den, hori izan baita aplikazioan jolaseko galdera, baina ez dugu bota urrengoa. Ona, zer esan nahi du zuretzat euskaraz bizitzeak? Bueno, galdera sakona, ez dizuet eskatuko erantzuteko, ze hori biharko lana ero zeregina izango da, baina, oraintxe goratu dut, lehenko egunean, Donibane Garaziko gizon bati hor, lasterketan korrikan zain zegoela, edo korrika iganean eta gero, beak esan zuela, bera egunak zoriontzua izatea edo ez, erdaraz noiz hitz egiten duen horren araberakoa dela. Hau da, gaueko 7 arte espaldin badu behar erdera oso zoriontzua dela. Baina beste egun batzutan aldiz, goizeko 10-etarakoia erdaraz hitz egin behar duela. Ez dakiz zuen egunerokoan zelan gertatzen den? Ia, Iratxe, zuk zure dendan, Bilbo erdi-erdian, Divina Martina, zer gertatzen da? Zoritxarrez, erderaz, 180an. Bai. Bai, badago jentea, eta bai, badeko daz bezeroak, gero badeko gu euskaldunok olako, ez? Nonok euskaraz iten badotzu, badago olako filin antzeko eta orduen jan itzako. Orduen hori, irabazita. Eta orduen bai garten da, etorten dizela, hori, euskaraz eta ondo gustora sentitzera. Bai, eurokorrean 180 gaztelaniaz. Bai, gatz dau Bilbo baten, nire kasuan, arropa denda baten, indautxun euskaraz bizitzea, zoritxarrez. Eta hori da, herrietatik, euskaldun gehienak herrietatik eta etorten dizenak, eta horrek bai eskatzen daure igual gehiago, bai Bilbon ohituta gaude, eta orduan zuzenean erderaz, eta igual berak iten badutzu euskaraz, edo telefonotik, edo soser, igarten badotzazu orduen bai, soser bota, da purka-purka, lotza, bueno, holako erlazio rarue. Igual erdera sartu, eta zuk zehor zerbaitik jakin badala euskalduna. Bai, igarten da. Eta zelan saiatzen zara euskarara pasatzen, edo zuzenean... Bai. Eta ganera badakit, euskaraz egin ezkero errezago, biok sentituko garela erosoago. Eta bai, alegintzen harrapatzen, eta eurek niri be bai, igual nien askonturatu beste nogaz egona zelako, eta euskalduna zara ez da, da bai, da, orduen, jazta. Magia. Listo, magia. Egin da. Bai. Fernan, zure igual lanagaitik eta berbaron egon da errezago, ez? Durangon ez dakit. Bai, egunaren zatia hundizen ikuste dut euskeraz bizi dutela edo. Euskeraz jagi, oetik, eta euskera zerbitzuak emotea da gure bierra, eta beraz, hor, euskera zerbitzua moten dugu neurri zen. Beti zuretza hauleike, bezeron bat dauko gule euskaraz ez dakizena, eta hori pastan da, gure bierrien, baina neurri handi baten suertez, edo zorionez, aukeria daukogu euskeraz bizitzeko. Behintzat aukeria daukogu, beste kontu bada gero ze jarrera hartzen dugun edo ze zerreiken dugu, baina aukeria badaukogu. Laster Berbarok 25 urte bete behar ditu, Fernan, hasi zanetik ona, 25 urteak ez dituzu eman bertan, baina Durango bera eta Durangaldea aldatu egin dira, ez dakit, euskararen errealitatea gazteengan eragitea lortzen ari zarete? 25 urte bazkide bai, sortu zanetik bazkide. Sortu zanetik, eta gero langile, AEK-an egon nintzen sasoi baten, eta langile esan leke 2000 garren urtetik aurrera, 2000ko hamarkada hortik aurrera. Bai, Berbaroke proiektu asko eta ipini dauz martzan, Platerona Kafe Antxokia esate baterako Berbaron proiektu da. Ume eta gazteekin egiten dago biharra hundize, beti espazioak eta esparroak irabazteko aleginean. Euskaraz bizitzeko aukerak sortzen, hori da zuen goiburua edo... Euskaraz bizitzeko aukerak sortzen, aukerak espazioa badire, esparruak irabazi, eta horretan ibili da sortu zanetik, esango neukenik. Batzutan hobeto asmatu dugu, beste batzutan ez hain ondo, oztopoa egoten dire bidien, eta erabilera beste realidade bada. Aleginak egin arren nik uste dut erabileran ondino asko... Presentzia handia da ondino erderarena Durangaldean. Durangon, gehiago Durango kontuan hartu behar da, Durangon hiriburu txiki bada.
Durangaldeko hiriburua edo. Herri txikisetan akaso erabila aldetik eta hobeto ibiliko dira, duda dekoaz, baina nik uste dut Euskaldun kopuru handiago izango da, hainbaten, gitzenetan, herri txikise dira. Berriz Zaldibar, Elorrizo, Otxandizion Euskaldun kopuru handixe da, erabilera ez da inona, baina bai. Eta hor gabiz, burruka horretan egunero, hor ez da, erlaja ziniorik ez da, eta horregatik lehen esan dut korrika, zera dela. Ezinbestekoa jarraitu bihu egunero tipitapa horretan, ez da. Eta Jokin, zu Bilbon bizi zara orain, doni banelo itzunekoa zara, ez dakit realitateak ezberdinak diren edo berdinantzekoak, zeu kontatuko diguzu? Doni banen euskaraz hitz egiten alda, gero Bilborekin konparatuz, hemen uste dut Bilbon nahiko euskalduna dela, ez azken finean. Badira euskaldun askoron, dira bi gune desberdinak, ez? Eta gero lanean bulegoan euskaraz hitz egiten dugu, eta gero gure grabazioak egiten ditugunean, dependtzen du pizkat ze lan euskaraz ezaten alda, baina nire baitu gure kanpotar batzuekin lan egiten dut, horren izaten alda espainolez, frantzesez, batzutan inglesez ere. Baina hori da ere alde batetik, hori da ere euskalduna izaitea ez. Honik ere horrela defenditzen dut. Euskalduna izaitea ere da ukaitea, nirentzat da suerte bat ere egun batean hitz egitea frantsesez, espainolez eta euskeraz. Da bizkat, uste dut ere aberastasun bat da hori. Ezkain finan guk hizkuntzak badakizkigu. Hori da. Eta hori ere bar da esan uste dut. Fernanek esan digu, berbareko kidea dela, kontatu digu hasieran korrikan parte hartu duela, eta okerrezpanago, 1441 kilometroa egin dute berbarokoek, Anboto eta Platairuenak batera, eta izan gara gaur Durangaldean, Durangon bertan lekuko eraman dutenekin, argazki bat egin dute denek batera, eta gero aukera izan dugu haiekin hitz egiteko. Aide, korrika, ala zankoa, aide, korrika, arraiopola, aide, korrika, dida korrika, aide, korrika, bejon deigula. Nik nago ikesten, eta nik kanpotarra naz, eta oin hasi naz ikesten euskera. Beti daukiet gogoa, baina, bierrak eta guztiz eta betiko moduen. Nik Matizenan erongo eta Astola partien eta horten 5 lekutan hartzen dau parte, Durangon bertan, Izorretan, Lorrizon, Berrizen eta Badinon. Aurten lortu dugu, 5 herrizetan parte hartzie, izen geubeko partaide 10 Durangalde osokuek, eta aber zelan doien. Hanera, hanetzau, argazetatzeko eta eguko da, hanera. Ez hola, amazortzi geubeko gara eta geubeko gauzak gara guk. Gato Zapaburu konpartzatik, Zapaburu gazte konpartza Durangotik, eta hori dekogu kilometrue ertzainetatik San Faustuetako bietaraino. Gu bizok udal euskaltegi izenien gatoz, eta laster ikasleekin batera lekuko hartzeko prest. Niri ez nik ikastolatik eruna denen dela urte asko, baina... Niri lehenengoko aldiz izango da. Emozio bat, euskeran alde ikenan ekintza potolo bakarrenetariko bat, eta guri guztiako bai elkarte moduen parte hartzie badanien, ikusti jentik gai garela parte hartzeko danien, eta horren seinale, bai urte batzu badaru eguz, korrika iken. Niretzako oso importantie da, aldarrikatzen duguleko euskaldune garela, eta harro gauzela, eta
Euskaren alde egiten dugula. Bai, eta argi ikusten da zenba jente dauen simbolikoki oso importantie da, hainbat jente dauela euskerien alde, eta, bueno. Gaur oso espeziala da. Ni gure dut dedikatzeko nire semeari, Gariko Itzbragado, nire seme maitea da, eta hil zan maiatzen. Jakina, gukak zenbatien hau euskaldun sentitzen dan edozein jentzat oso importanti da. Eta nire asko gustatu jat aurten korrika ikaslien izenien egitea, ez? Azken batien eurek aitik eta eurentzako da. Eta, alde horretatik oso pozik, eta nik uste dut eurepe eskertuko da bela. Korrika euren alde iki eta eure guaz naztien. Ondo, venga, marcha hori! Venga, San Antonio Santanita Eskolako! Tipi-tapa, tipi-tapa! Asko dauela hobetzeko, batez be gaztiek eta erdera joera asko dekielako. Eta zertan hobetu aldan, nik uste gehizen bat udaletxek eta bultzatu beharko leukiela hori, naiz eta elkarte asko dauzen eta bier asko iken da bien horretan, baina ondino luze dekogu euskera bultzatzeko plan hori. Erabiloera horretan, gehiago sustatu, ez da nahikoa, inoz ez da nahikoa, Durangon euskal hiztun asko dago, eta erabilera, gehiago nahi. Nik uste dut akatzik handizena dagoela kontzientzia falta baten. Eta nik uste dut jente askontzako euskeria dela, ez da behintzet guretzako dan moduen, gu ikastola batetik gatoz, eta guretzako dan moduen niretzako da kultura, da nire izaera, niretzako euskeria da nire bizitzako harri handi bat, ez? Eta, nik uste dut hori akatz hori dauela eta lan handizien biogule horretan, jentie kontzientzietan euskerie oso herramienta importantia dela guretzako, euskaldun moduen. Nik uste dut igual kalien enbileken lagez jau euskeraz. Zeni, gaztiek, baina nire adineko jentiek oso gutxi euskeraz. Tokiak eta guneak aproposak atxakia euskera erabiltzeko eta gogoa hori piztu beharko genduk, ezta? Ze jakin euskaldunak egon badauz, euskera ikasleak bai, ez agian behar da bendana, baina egon badauz, baina leku egokizek sustatu beharko genduk ez. Jende asko dakile eta jende gitzik egiten dagoela. Bai, bikosan hori jende gehiago zultetik eta ibilti euskeri gehiago. Txikitatik bultzatu bidan gauza bat da, eta gauzi da bai urtiek heltzen da edade batera igual ez dela erabiltzen asko, baina horrek urtietan horren bilako eta segidu euskara zitze egite. Emon euskara! Emon euskara! Emon euskara! Tapa, tipi, tapa! Aire, gora bihatzak! Nahiko handiz izan da, urtiek akortana, zoin dela 2 urte, gabaz izen zen, eta jente pilo bat egon zen. Naiz eta gaba izen, goizeko ordu bitxerdizek izen zen, baina oso jente pilo bat egon zen. Gabie egoten gutxi, eta goizetan egoten asko, horretan egoten jete asko. Baina urte bibe, hori gabe izan zanien, haukin gendun afaiz egin zan Durangoko taberna baten, da gero ibili ginen jolasak egiten, eta azkenien ondo pasau gendun ordu heldu arte. Eta hor azkenien eberdiz da, eguraldi ona bebadeku. Ilo eta boz, jente egote, egoa korrika. Jende asko gongo da, eta gero eskoletatik umedanak urtengo die, eta... Dendariz epe bai bagoi korrikara. Eta azkenien ambientetxo gongo da, jende asko gongo gara. Eta ikastoletatik bai animauko da jentie, eta nik uste gaurre
izango dela oso polit, eguraldi ze bai lagundeku, osake ondo. Tapa, tipi tapa. Hola, tipi tapa, tipi tapa. Hau, papa Durango! Eberdion Durango, korrika basortzi hemen da. Ibai Zabal eta Kultxala ikastolak hartuko dauta. Hau, pasuek! Eskerrik asko! Hau, papa, txalo bera bat ikastolako ume guztientzat. Biba zuek! Batu! Hola! Eskerrik asko bazuentzat! Venga, Lano, venga, Durango! Ez da entzute! Bueno, hor gabiz. Berandu heltzen bada, igual gure kulpi izango da, heldu bidan lekure, baina bueno. Kontu de parte hartzia da, eta bakotzak aldauen moduen, eta listo. Horretan ibili gara zuk etorri zarienien, Eta, bueno, ontxe motorra pixka berotu eta laster bagoaz. Eskerrik asko Rubi, eskerrik asko Alpino, txalo bero bat! Tipi tapa! A ver, haupa Durango, venga animori, venga dano dantza! Ikasle guztiei eta eskerrik asko Fray Juan de Zumarraga institutuari! Haupa zuek! Txalo bero bat zuentzat ere! Tipi tapa! Haupa zuek! Oso ondo maiztegi! Eta hemen izartako dantzarize. Eskerrik asko dantzarize ire. Haupa neskatila gora lekukue. Haupa geube, txalo bero bat, geube kuentzat. Hone paionek, beti korrikan parte hartzen eta beti valiente. Fernan Berton euki dugu kontatzen nok eta nordan eta bestea, baina denpora gaitik dana zuzenean kontatzeko astirik ez daukagu. Hori bai, iratxe, horri bida petoari adi, eta zer, aurtengo petoa, Ondo, gustatu zaizu aurtengo materialean egonda zaude korrikan, materiala sortzen ere, bere sasoian. Bai, nire ustez pobretxu geratzen da, baina pentsatzen dut horrek funtzionatzen duela. Ez diez, kamisetak, sudaderak eta kitxu. Ez da beste... Eta hoizen nire ustez pobretxu, baina bueno. Zugein proposamena, urrengo, daukagu proposamena zerrenda, Ez dau enkajako. Baina igual jau eta bat mendean, ja bai. Bai. Goiztu igual hasi zinen. Igua proba. Eta petoa, 19. korrikako petoa, ze kolore eta ze... Jo, asko esatia da, urtebeteko zeragaz. Bueno, baina, ez da, nik igual aurtengorako. Ia, bueno, da urtengoak, ze falta. Bai, pues igual esne pizka gehi hau, eta igual más pastelito. Igual kolore larregi. Kolore larregi. Bai, eske aurten gehiago tendentzia da, igual beratsuago koloreak eta kolore puntu bakarra. Eta hemen kolore puntu asko dauz, danak batera. Eta igual gehiago da suabetsuago eta pan batek deitu behar du atentzioa. Bai, bueno, hori da nire ustea. Ondo. Zuek, iratxeri zeo zer zuzentzeko? Ni olako kontutanena sartuko, ez tegot ideari pestaukot, jokinek akaso gehiago. Jokinek bai, igual, zuepe dendatxua eukin zen duten? Akaso gehiago. Ropa dendatxua? Ez dakitzar esan. Bueno, eta azkenengo proposamen bat, korrika modeloa, zein izan daiteke, korrika modeloa. Biharko, Bilborako, ez dakit joango zaren, iratxe? Bai. Korrika fashion. Eta zein izango da, hori da. Atrapatuko dotan. Eta zer eran behar dugu, jantzita? Petoa. Petoa, eta ez dakit, zapatilak fosforitoak, edo. On sasoien dauz, New Balanceak, bai. Hori izaten ala, beste kontzeptu bat, Moda, desfile bat, Euskal Herrian mila pertsonarekin. Hori da, izan daiteke. Bueno, korrikak azkenengo urteetan egiten du, ropa desfiletxoa, eta... Bai. Erakusteko, ez? Zer atarra da bene erakusteko, bai. Hori da, eta nahiko arrakastatzua gainera. Bai. Zu joten zara? Pasan urtean laguntzen eta egon nintzen, oso ondo pasan eban.
Bueno, horixe ez, proposamena, kolore puntu bakarra. Bai, urren urterako. Urrengorako. Eta dana suabetsuago eta kolore puntu bakarra, baina potentea. Fluor kolore bat, ero. Adibidez. No kentzuten badau. Eta materialean, zer falta edo hartu zu? Holan, zer egingo zenuke? Behar da... Kamisetetan forma gehiago. Lar... Karratuak. Bai, lar karratuak. Eta igual, kotoizkoak baina forma gehiago. Nasai-nasaiak eroaten direz orain, eta igual formatxu gehiago gaz. Holako zuzer? Igual horrekin kajatuko ban, ez? Nik uste eta urrengo korrikan aurretik zurekin izegin beharko dela iretxe. Presiongo nintzak laguntzeko, Gara izarrako goratu eta... Bai, guztora ingo neuke. Material ederra sortzeko. Ez dakit, ordua joan zaigu, Gipuzkoan dago korrika, eta Gipuzkoan emango du gaur, eta bihar, baina gogoratu bihar, bueltan izango dela Bizkaian, eta Bilbon izango dugula. Fernanek gaur korrika egin du, zuk iratxe, bihar egingo duzu Bilbon. Bai. Nondik ez dakizu? Osa, ez dakit non atrapatuko dotan. Moldatuko nez atitzuren baten. Ja, lanean guzara. Bai. Eta Jokin, zuk? Ez hori txarrez, bihar goizean oso goiz badute gazkin bat joateko. Zoritxarrez, edo hori ez da txarra izaten? Izanen naiz korrikan, aeroportuan. Aurten, horrela da aurten. Bueno, ez da txarra, hori ere. Eta Baionarako asmorik, Iratxek eta Fernanek, ez dakite zuen? Proposamena botata dau, niri bota oskue, bota hostie. Niri bakarrik ez, beste batzuk, baina niri bota hostie, niri zuzen izan. Zer, Baionara jungo gara? Erantzunik ez dakit. Neup ez dakit. Akaso bai. Igura lehintxo baten biko dugu eta akaso bai. Eta han, mesua nok zabalduko? Ideiarik? Edo nahirik, edo desiorik, ez dakit? Ez dakit, nori zen lehiken. Nortzu diez omenduak aurten? Beikiu zera, memoria. Nortzu die omenduek aurten? Hori lehenko galdera izan zen, Eta beikiu zerako memoria txarra, ez da? Nortzu die omenduak? Urbila. Ikasleak. Ikasleak. Osa, geue bai. Zeuope bai. Neurri batean, geue bagara omenduak. Kaso ikasle ibilitako baten batek irakoreko daun mezu, ez dakigu. Ikasle celebren batek. Bai, asko dauz, celebrak dizenak. Asko. Bueno, bai, asko izan diez lehenengo ikasle. Baina, bueno, ez dait. Baten bat holan? Ez dakigu. Ez, egia eta bururatzen. Edurne eiku bihar, ez? Edurne, baina, ez digu esango, galdetu diogu Edurneri, eta lehenko egunean Mertxe Mujikaren Bertoni izan zen, eta galdetu genion, baina ez digute ezer kontatzen. Sorpresa gaion beharko. Hori da, baina ez dakit, euskaraz bizi eman euskara elkarri. Leloa, materiala eta petoa kritikatu dituzu pixka bat? Bai, kritikatu dut estra esan nire asmoa. Bueno, baina horrela, batek Bai. Purtxo bat bakarrik. Eta leloa, maitzeko, eman euskara elkarri? Politia. Euskara elkarri. Ona. Bai. Ingerra dauko. Bai. Ingerra dauko, eta gaur egun. Gero eta sekenago garen sasoien emotea, eta bai, aditxori agertzea. Ematea, euskera eta elkarri, nik uste dute asmatu egin da. Bai, asmatu zuzena da, ondo da. Bai, zuzena. Eta gerora begira azkenengo galdera, korrika igandean bukatuko da? Zer? Nola, zu ari zara hor, materiala eta euskaraz pila sortzen, Jokin? Bai. Zer egin dezakegu honek aurrera jarraitzeko? Jarraitzeko orokorean esaten duzu. Ba, edo zeuretik. Ba, uste dut, adibidez goakture kulturalak, edo komunikaziokoak, jarraitzea gauzak proposatzen, euskeraz. Eta hori izaten ala, uste dut aukera bakarra, gogoarekin, eta uste dut ematen duela euskera azken finean bere zitasunarekin, kriston joko bat ere ideiak bultzatzeko. Eta hori uste dut polita dela. Fernan? Korrika bari, baina korrika jarraitu, ez da? Gure biharra hori da, ez? Berbaro lehen komentatu dugu. Komentatu aukerak sortu, euskeraz bizi gure dabenak bizi alizateko, espazioak, esparroak irabazi, eta hor jarraitu, ez da? Kultur gintzan, euskal gintzan, hori da gure lan esparroa.
zerbitzuen bidez batzutan, Eta uste dut ere, barkatu, korrika dela adibide eder bat ere egiteko ez, zubia iparralde eta hegoaldearekin, nire kasuan, eta uste dut adibide hori jarraitu behar da beste arlo batzuetan, ez? Euskara hori ematen digu, eta beste arlo batzuk nun kontzeptuarekin jarraitzen aldugu, ez? Ekonomia edo kultura, arlo pila bat. Laborantza, lana, ekonomia, eta uste dut hori ere da adibide polit bat, ez? Ikustea elkar lan egiten aldugura iparralde eta hegoaldearekin, gira auzoak, hainitzetan, batzutan hemen adibidez Bilbon, ez? Batzutan ez dute ezagutzen oso ondo iparralde, ez? Korrikak ere hortan laguntzen du, ez da, zer da hori eta non dago eta joan behar dut ez dut ezagutzen. Eta hori da, adibide eder bat nirentzako. Iratxe, bukatzeko... Bueno, nik egin aldotana nire esku dauna da zerbitzua lehen du hori zerbitzu hona emoten euskaraz eta lehenengo berbea eta jenteak igarri, bai, euskaldunatan azena eta hoize, bai, nire esku zentzu horretan zerbitzuan aldetik. Horixe, igual gaurko azkenengo esaldia, bakoitzak beretik egin behar du, eta horrekin geldituko gara. Bihar ere Berton izango gaituzue, eskerrik asko hirurori benetan, Fernand Ruiz, Jokin Etxeberria eta Iratxe Ostolazaga, gurekin izatearri eskerrik asko, eta zuri gogoratu. Eman Euskara elkarri, bihar arte!